Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko batera. Hemen berriro ikusten dugu dama piezen kontrako borroka. Hau ere, izugarri da, asko gustatu zait ariketa amaiera artistiko hau. Ariketa esan dut, zenik ariketa bezala egin nun, eta esan behar dut ia ondo ateran. Zuriak irabazi behar. Beraz, nolabait dama jan behar. Eta hemen oso ezoiko den tema bat ikusiko dugu. Lehen dugu mugimentua nahiko erraza da. Zaldia zela da. Zergatik? Beltzak ez dakalako aukera asko. Bi mugimendu ditu, erregea zazpi erraz ikusten da gaztelua aposta gero galtzen dula, beraz, erregea B zazpi. Eta orain, dator magia. B5. Eta dama horrek ez dauka laukionik. Hemen aldaera asko daude, poliki ikusiko ditu. Lehen da betzi. Dama alau. Gaztelua E8. Magia pixka bat. Zergatik? Lehen da betzi noski, gaztelua ezin da jan. Zaldia B6 jake delako, dobletea delako. Beraz, beste zeozer egin behar du beltzak. Baina ez daka mugimendurik. Zuz bainen dago. H5, errege D2. H4, errege E1. Jarrituko dugu, gero ikusiko dugu aldara antzekoa beste aldara baten. Zegin dezake beraz. Beltza, adibidez, erregea zazpi. Baina orain, gazteloa 8 jake. Eta erregea 8 eta gero, zaldia B6 jake da. Noski, posizio hauetan, damak mugitu indeteke. Baina ikusiko dugunez ez da kalaukionik. Hori beste aldera batzuetan ikusiko dugu. Vale? Bueno, adibidez, posizio honetan edo beste posizio batean segertatzen da dama A7 eta gero. Orain, zaldia D6 jake. Noski P6ra ezin da mugitu, zaldia C8 doblete delako. Beraz, errege B8 da mugendu ia bakarra. Zaldia gaztelua C8 mata. Beste mugimendu bat. B5 eta gero. Adibidez. Noski, dama B5, zaldia D6. Ikusi dugunez ez daka mugimendu asko zuriek. Edo beltzak, bakatu. Beste saiakera bat. Dama A8. Eta hau da errefutatzeko zailena dena. Baina berdin magia. Gaztelua C8. Dama berrio mugitu egin behar da. Ezin da jan, ez erregearekin, ez damarekin, jakea delako edo D6, hemen bezala edo B6, dama janez. Beraz, hemen, dama alau da mugimendu bakar. Baina ikusi, lehen genekan egoera berdina daukagu. Berriro, errege D2. Lehen esan dizudan bezala. Mugimendua galdu, H5, errege E1. Mugimendua galdu, H4, errege D2. Mugimendua galdu, D5, E5, D6. Galdu. Zuriak, hobetzak ez daka mugimendu honik. Vale? Olako batean, adibidez hemen, beti zehatu daiteke, dama C2. Dama C2 mugitu. Baina, zaldia D6 jake da, zaldiak babesten du gaztelua eta erregea mugitu eta gero gazteluak dama jango. Beraz, posizio hauetan ez daka mugimendu honik dama. Beste saiakera, dama B3, zaldia A5. Beste saiakera, errege A8, zaldia B6. Beste saiakera errege A7 ikusi dugu, dama B5, zaldia B6. Azken saiakera, lehen bezala, dama A7. Orain, magia handia etorri behar du. Zergatik? Orain, gaztelua C7 ez duelako irabazten. Zergatik, eltzen delako amaiera batea, amaiera batea berdinuta dagoena, eta hori oso zaila da ikustea hemendik.
errege C6, B6 jake, dama B6, zaldia B6, eta hau berdinduta dago. Errege B6, errege C3, errege C5, ez da, eta gero hau berdinduta dago. Aldaera, adibideko aldaera bat. Hau, H5, errege B3, D5, E5, D4, errege C2, hori galtzeko, errege B4, errege D3, errege A4, errege D4, errege B4, errege D5, errege C3, errege D6, errege D4. Eta zuriak ezin du apoiabaz. Beraz, dama A6 eta gero, beste zio zer egin behar dugu. Eta hori da, zaldia D6. Bueno, mugimendu arraza, betzak mugimendu bakar dauka, erregea D6, eta orain bai izugarria dena, oso zaila da ikustia ziratikan. Gaztelua C6 jake. Erregea ezin da mugitu, erregea bost. Gaztelua 6 jake, eta bonoski irabazita dago. Pegiarekin mugitu egin jan behar du hori, baina orain zaldia C8 jake, erregea B6, zaldia A6, erregea A6, B6, eta noski. Bi pie gehiago ditu zuriak, hau, oso erraz irabazta. Asko gustatu zait amaiera artistikoa. Eskerrik asko horre egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.